Eta ongi etorri gurera, ilaski aurrekoan psikologoaren konsultatik ateratzen. Askotan gertatzen da, zu ateratzen zara eta jarraian da torrenarekin askotan topo egiten duzu. Atera nintzen eta barrura zijoan gure zakua, miluzeko zakua, psikologoaren gana, eta zer gertatzen da, ez nauk inork nahi. Ez nauk inor maite, ez nauk inork etxera eraman nahi. Ez, kontua da justu kontrakoa, Hemen lehiakide guztia daude desiatzen zu etxera eramateko. Benetan pentsatzen da hori? Eta esan nion aldi berean, zuk ere jarri zure partetik. Jarri gauzak pixka bat errazago. Beraz, hori esan da, akaso gaurkoa izango da. Eguna! Nerea eta Paul, ongi etorri! Eskerrik asko. Zezuek etxera, eraman nahi duzu, Hombre, claro. Bai, ez da? Bueno, bide horretan egia da, 6. saioa duzuela, eta 687 euro jean dagoeneko irabazi dituzuela, orduan. Zakurik ez momentuz, baina kontuz, Patrikak ondo beteta dituguta. Animazio filmekin ere aritu izan gara, ondo gogoan ditugu denak. Ea gaurkoak zerrakarren. Zuek prest? Bai, gogotxu? Ia ba, animo. Pablo Ruben, 3. saioa. Zuentzat, zen guz, Pablo? Ongi. Bagatoz, indarrekin? Bai. Bueno, esango dugu, gogoratuko dugu, Ruben, besteak beste, Lekunberrin eskolan, zabiltziela, lankide eta irakasle lanetan zabiltziela. Zer mozko eskolia da? Oso polita. Lasaia. Bai. Lasaia, polita. Girona? Giro ederra. Ikasle ganorazkuek? Jatorrak. Gurasoak? Bueno, bai. Eta egongo die begira zer egiten duzuen, noski? Aixo, Eta gero, ez dakit, ordainetan zaku hori inok maite nahi ez duen zaku hori eskuratuta txokolatada baten egin beharko da. Hamaiketako bat emango genieke. Ondo, adi Lekunberriko ikasleok ia zer egiten duten, Paulok eta Rubene gaur. Eta bikote berri bat gurean, Arrat eta Aitor ongi etorri. Eskerrik asko. Arrat Zuiatik, Aitor Gasteiztik. Arrate, aritzen zara zerbitari lanetan? Bai. Eta aritzen zara Gasteizen bertan, ez da? Bai. Non? Garrasi tabernan. Garrasi tabernan, eta izen hori duenerako izango da oso taberna, lasaia, jendea joan da irakurtzera, infusioa gartu. Bai, liburutegi baten antzeko. Bale, zoragarri. Ostegun gauetan zabalduko dute akaso. Bai. Bai, unibertsitario jendez eta inguratuta izaten da taberna hori? Bai, gainera kutxikalean dagoenez. Kutxikalea bertan? Wow! Halere, lo egin duzu, atxeden hartu ere bai, luzera etorri alizateko, ez da? Bai. Kutxileko mundiala da, Kutxileko mundiala da Euskal Herri zen, Eta ez dakit bat ere, baina susmoa, Aitor eta Arrate zote ziren lehenbizikoz topatuan Garrasi taberna bertan? Izan liteke. Ni bezero lanetan. Zu bezero? Beraz, Teorbizari eta ni bezero lanetan. Eta kaso, Aitor, bertan sortu zen luzera etortzeko ideia, edo nola Ba, izan da bai, prozesua? han giro hortan sortu zanez. Proposatu genuen, eta biok animatu ginen, eta... Fenomeno. Eta gogotxu. Zakua, esan dugu, gaur akaso eramateko modukoa eta izango dela, zehingo zenukete diruarekin, pensatu duzue, hona etorri aurretik? Ba, afari bat, pentsatze du genuen. Dauzkagu, ia 30.000 euro, zakuan. Orduan, afari herrikoia egin daitekela edo Afaria kutsi oso antzat. Bueno, ez da proiektu txarra, Kutsi gurean, Aitor, esan da geratu da, Apo, ikote, zer pedon, animo. Ongi etorri, etxeko danak, adi, miluzea aztera doa. Pero badakizun egauze konfidenzialak direna, baina zure psikologoaren elbide emon, horrelako giroa badago kontsultan, dinot. Puf, haze festan ere. Berritasunak hau ere ondo kudeatu behar dugulako, erantzune eman da. Gure miluze azteko lehenengo proba, azken aldi honetan, erantzunak hementxe, geuk ematen dizkizuegu. Ilea, begia, sudurra, belarria, ahoa, mingaina. Ondo? Enerea? Aukeratzeko eta? Mingaina, miluzen. Ondo. Paul? Sudurra, paioso modua. Ikustezu? Mira, gorria behar. Aiazaren erdian. Ba, nerea, zeu hasi? Erantzuten, 10 puntu erantzunun bakoitzeko. Guazen denpora. Keratina hartuz gero, izugarri indartuko zaizu? Ilea. Oso ondo? Hemen dagoen argizariak ez du kandelak egiteko balio. Ia. Belarrian. Dantzan jarriko duzu, hitz egiteari usten ez diozun bitartean. Mingaina. Itxasontzietako leioek idien organo honen izena daramate. Begia. Oso ondo. Burusoila bazara, ordekoa jar dezakezu. Ilea. Ezer ukitu beharrik gabe, bakarrik fokuratzen du. Ia. Begiak. Aurpegiaren erdi-erdian daukat. Sudurra. Euskaraldian beti prest egon ziren. Ahoa. Belarriak. Nik bizi-bizi, beste gauza bat izan nuen. Ahoa. Oso ondo. Hori bai!
Belarri prest, hau bizi, eta erantzunak ere nahiko bizi joan dira. 6, zuzen eman da, 60 puntu zuentzat. Bai, Pablok eta Rubenek ere ezakit, gustoko enik edo baduten, hauetako bat aukeratzekotan. Nahi da, Ilea begia Ia beharko genuke. Bai, akaso bai. Txalo gero bat. Antza, begiak ondo zorrozuta dauzkate. Badaukagu, zuentzat, 6-ak badatoz eta denpora. Pablo, garbi izan nahi baduzu behintzat, txampua erabiliko duzu. Ia. Van Goghek bere buruari moztu zion. Belarria. Antzinako Egipton, Horusen ikur babeslea izan zen. Begia. Osondo. Hau, beroa baduzu, erdia sinetxeko dizute. Sudurra. Hau beroa. Bai. Inigito txapelpunkek haze aurrekontua duen kolorez aldatzen. Ia. Hasi zaizu berriz ere, gezurretan ari zara Pinotxo. Sudurra. Euskal mitologiako izaki beldurgarrienak bakarra dauka. Begia. Zuk adina banu, ez litzaidake buru azala gorrituko. Ilea. Osondo, Mikel Marquezek beldurre ematen ziola kantatu zidu. Zure begiak nintzen haude, zure ahoak beldurtzen hau. Bai. Ja, denek ematen dezakete beldurra, baina beldurrik bat ere gabe. 7 zuzen eman da, 70 puntu. Oso ondo. Arrate, Aitor, Garrasi tabernan, belarriak nola izate dituzu handik ateratakoan? Minduta. Minduta, baina ere atera gabe, segi hortxe ez da? Bai. Tabernan bertan bezala sekulako giroa behar genuke zuen markagailuan. Hasi puntua biltzen orduan, bai? Guazen, denpora arrate, erantzunak hortxe. Kamaleoiak bata alde batera eta bestea bestera. Begia. Ditzake. Zabal-zabal izango duzu, loguraz bazaude. Haua. Katuak jan ote dion, galdetu diot. Sudurra. Mingaina. Baten bat galduz gero, kristalezkoa jar daiteke. Begia. Osondo. Txirri, pailazoak, gorriak ditu beti. Belarriak. Bai. Mirrik ere badu, gorri-gorria. Sudurra. Sudurra. Burla egiteko atera eta sartu egingo diozu. Mingaina. Play klikatu eta puntan jartzen zaizkit besoan. Ilea. Zuk ez bezala arrainek ezin dituzte inoiz itxi. Begiak. Adinarekin. Wow! Ondo. Horregatik egoten dira beti arrainak hain erne orduan. Begiak itxi ezin da, zuek ere oso erne, Denera 8 sartu baitira, 80 puntu beraz. Ikain. Eta orain belarriak, begiak erne, ahoa itxita, hori bai. Isil proban Nerea eta Paul. Nor bidaliko dugu maira? Paul, ia ba. Momentu zatzetik, baina oso berdinduta daude. Kontuak markagailutan. Kalterik ez dena den, lau kontzeptuak asmatuko bagenitu noski. Ia ba, demora. Imintzioka. Erropa. Bufa. Kuello alto dun jertxea? Sama? Beste batein. Kamiseta. Elastikoa. Korsea. Bai. Oso ondo. Marrazki bat. Itxasontzi bat. Bela. Belaontzia, bela... Bai, bikain. Lehenbiziko imintzietakoa. Pelota... Zaldia. Xaxatu, zaldia nibili. Hokeia. Hokeieko makilla. Ez. Zertan ari da, Nerea? Hokeira jolasten. Zaldi gainean. Ipika. Ez. Ez dakit? Zertan ari da? Ai, ama. Ez dakit? Oso ondo zabiltz, Paul. Sakatu. Demora gutxi marrazteko. Zertan Nerea? Elisa. Poloa, geratu zaigu. Era gitara egonda egiten. Poloa. Kirola eta gero polu emarkaten zauden. Zaldi gainean, makila hartuta, pilota bati kolpeka, eta... Tira. Eta azkena hautetxontzia zen. Bai, ez dago denborarik. Hautetxontzia. Gurutze bat ikusi dugu eta Elizarekin. Egin dugu topo, baina tira. Bi! 40 puntu! Ze polo da, hau? Boli? Kamiseta, bai. Gustoko duzue? Barduan jo txalo. Carmengo Ama Institutua Pasaiatik. Venga, hau pasuek!
Polito, oso polito. Paulo, Ruben, zuek polorik eta ez? Dotore jantzita dena den, proba ere dotore egin nahi zen nuketen noski. Paulo, kartuko gulekua? Bai. Ia ba, oazen? Eta kaso berriz ere harri beharko dugu zaldi gainean edo... Zaldi azpian edo, euskalo, denetik toka daiteke hemen eta... Paulo, denbora. Boxeo, putxin, eukabilkada. Bikoin. Bai. Zer da hori? Bai, Ruben? Ondo ari da, bai. Bai. Ba, zer da orduan? Marrazua, Ez da hain ondo ari orduan, akaso? hipopotamo bat, Pero, rinocerontea, Hori bai. ondo. Beste marrazki bat. errepidea, zebra, bale? Ondo ari da, Toalla, ez? Gazta, Bai? gazta berdea, gazta urdina. Ez. Zertan ari da? Birrintzen, gazta Bai. birrindua. Ia. Da, zer da hori? Raiatzen, gazta raiatzen. Ba, orduan zer da hori? Ba, gazta purrak, gazta... Ez? Ai, ama. Etorkizuneko bola. Bola, zu. Igarlea. Bai, zuzena! Bai, pitonisa bat, igarle bat, ondo. Behar genuena, raiadorrea bera. Bera? Bai, Lan zailenak egin ditugu? Ez. gazta Ez. birrengailua. Gazta Aparatua birrindu bera ez, esan dugu, objektua baina ez. objektua falta ditzaigu, Bai, baina oso bai, ondo. bai. Ederto, 3 rinoceronte ederra, 3 Bai, bai, puntu, bai. venga. Zuek arrarte da Aitor, marrazte kontutan eta zer moz moldatzen zarete? Saiatuko naiz. A ber, Arrate saiatuko da orduan. Moldatu ez dakigu, baina saiatuko gara. Ia ba, Aitor eta zu ere erne, hemendik, basai, eta bota kontzeptuak bata bestearen atzetik. Ea ba, demora. Arraina. Marrazkia. txupetea, Begira, ikusi zer da hori? pinguino bat, Ez? Ez, oinak eta nola ditu. lurretako panpina, Ez? Nor da hori? apaiza, Ez? Tira, aldatu. Paso. Bai. Eta bigarren marrazki bat. mahatxa gereziak, Bai, marrazki, bueno, tira, iradokitzailea. titiak, Ez. birikak, Bai, Bai! txistu egin, arbitroa, epailea, txakurra, Bai, baina, begiratu ondo bat ez bada, arrate, kontzeptua zehatza baita. Bai, ikusi dugu? paseatu, atxoa, zaharra, itxua, txakur laguntzailea, bai. Bai, hori bai. Hasi gara, txakurrari txistuka, txistu txakurra, itxu txakurra behar genuen gu. oso ondo. Ikusi duzu, Bi asmatu eta 40 puntu guazuek. Eta ospakizuna ere bai, plus. Ondo. Ondo, puntuak ospatu gustatzen zaigu hori, Itz askotua. Gure 3. proba eta joka, eta... Zer, Nerea Paul beste erakustaldi bat? Beste bat? Euskal Herri osoari? saia ongo da. Bai, Ahaleginduko saiatu gara. bai. Bai, bai. Venga, guazen. Badue, Nerea Maira, eta eskutatu ditugun hitz horiek badatoz, denpora. Soinekoa, Prakak, emakumeena, bakeroa, emakumeena, leopardoak, paso. Psikologoa, gaixotasuna, Joan, psikoloanen gana, ekintza, paso, paso. Urpekariek, buseau, antzita, neoprenoa, bai. Hori bai. Atzeskalak, moztu, margotzea, manikuna, Oso ondo. Kain. bizikletan, ibili, buruan, kaskoa, Haupa. Oso ondo! Bai.
Euskara berezik izin hasi, ies egin baitigute minigonak batetik, prakekin ari ginen berak gona aldera egin nahi zuen, eta psikologarekin terapia egiten da, hori falta izaigu, baina urrengo hirurak sartu dira, beraz, 60 puntu bikote! Pablo eta Ruben, hitzak asmatzeko momentua iritsi da. Badue, Pablo Maira, eta gakoen bidartez, ondo eskutatu ditugun hitzak asmatzera datoz, denpara. Gipuzkoa, Donostia. Lurraldea, Paso. paso. Diana, Diana. Diana, Dardoa. plurala, Bai, Zondo bai. begiak, Betaurrekoak. non, Buruan. non, Aurpegian. bai, paso. Dutxa, Beroa. kristala, Manpara. Bikain. olerkia, Poesia. beltza, Zuria. itxasteko, Pegamentoa. Vale. Eta hor bukaera aldera, olerki poesia kontuan aztu ditugu sinonimoa baitira, ezin ontzat eman hori, baina aurreko dardo, aurpegi eta manparak, bai, 60 puntu bera zuentzat! Arrata eta Aitor eta zeuen txondo nain jolas egiteko nordue. Nino. Aitor, hartu leko mesedez. Ibineko zineten, ensaiatzen, arrate. Bai. Bai. Eta orain erakusteko momentua iritsi da. Ja, Hau pasuek, sorte hon, denpara. Paso. Basoan, Zuaitzak. etxea, Basoetxea. egurrezkoa, Txola. bestea, E... paso. Belaunean, Rotula. metalezkoa, paso. Balkoietan, Banderak. lurrakin, Loreak. Lorantziak. bi jarraian ziren eta... zer gaizki. Aitor! Lastima, azken pista maura ontzia esaten ere hasi data, ezin baita erabili. Proba gogorra da hau, Egia da, garuna ondo estutzen duela. Ondo zaude, Aitor? Oso ondo. Ia, bueno, hori badaukagu sikiera, ze punturik bat ere ez, punturik ez da banatu kasu honetan. Markagailuak ia nola dauden tribaren berben aurretik. 160 puntu, bildu dituzte lehenengo markagailuan Nereak eta Paulek, Pablok eta Rubenek 180, 120 Arratak eta Aitorrek. Tribuaren berbak. Biurriak, Biurriak. Biurriak. Esan nahi ez berdina noski, berbena. Amaiera berdina izango dute. Aldia bukaera duten, hitzekin egingo dugu lehenengo taula. Denpora. Barealdia, geldialdia, Nerea. Lokaldia. Barealdia, geldialdia. Apaldia. Barealdia, geldialdia, Pablo. akialdia, Barealdia, geldialdia. Besaldia. Rate. Barealdia, geldialdia. Esaldia. Barealdia, geldialdia. Lokaldia. Nerea? Barealdia, geldialdia. Tinkaldia. Barealdia, geldialdia. Jabalaldia. Hitz iraingarria, iparraldean. Akialdia. Pablo? Barealdia, geldialdia. jabalaldia, Hitz iraingarria, iparraldean. Apaldia. Apaldia! Hori falta izaigun, jabalaldiarekin batera eta bestera bueltak aritu gara, azkenean Pablo errebotean harrapatu. Eta 10 puntu! Amaiera gehiago ditugu. Bigarren taula honetako berbek korra. Amaiera. izango Korra. dute. Pablo, lehen erantzuten. Guazen denpora. Gaina. kokorra, Alea. kozkorra, Gaina. Kokorra. Alea. Pikorra. Alaia. Arraia. Limurkorra. Errate? Gaina. Kokorra. Alea. Pikorra. Alaia. Arraia. Irrikorra. Garezurra. Kaskarra. Koskorra. Irristakorra. Aikorra. Gaina.
Kokorra. Alea, Pikorra. alaia, arraia, Irrikorra. garezurra, kaskarra, Kozkorra. irristakorra, Aierukorra. Nerea. gaina, Ikorra. ez, kokorra, irristakorra, liburkorra. Taula nerearen gana heldu denerako, ez bai genuen asko espero, ez da? Ez. Errebotean ere utxe eginda, taulan ez dugu punturi banatu kaso honetan. Korra. Beste bukaera batzuk ditugu. Hirugarren taula honetan amaiera izango dute berbek, aria. Bukaera amaiera izango dute. Arrate, zeu hasi erantzuten, guazen denpora. Txutxumutxuka da bilena. Mismiskaria. Balakaria, losintxaria. Izakaria. Txutxumutxuka da bilena. Mismiskaria. Balakaria, losintxaria. Agintzaria. Nerea. Txutxumutxuka da bilena. Mismiskaria. Balakaria, losintxaria. Soinkaria. Txutxumutxuka da bilena. Mismiskaria. Balakaria, losintxaria. Berrikaria. Pablo. Txutxumutxuka da bilena. Mismiskaria, Balakaria, losintxaria. agintzaria, Txutxumutxuka da bilena. Mismiskaria. Ez, Ruben. Ruben. Mismiskaria. Balakaria, losintxaria. Titulikaria. Zer biurriak hauek, Karia. Lehiakideak zoratu ditugu iaia. Baina tira, azkenean Rubenek bat, eta Arratek ere esan du, baina 10 puntu zuentzat. Do. Oso balizak izan di, Bai, Karia. Ikusten zagun markada joan nola geratu diren. 160 puntu bildu dituzten Nereak eta Paulek, Pablok eta Rubenek 210, 120ekin geratu dira Arrate eta Aitor. Lastima, Arrate eta Aitor. Bi ikasle maitagarri etorri dira, Zuia eta Gazteiztik. Arrate, zu ari zara ikasten? Gizarte langintza. Gizarte langintza. Eta horrez gain, praktikak egite dituzu garrasi taberna, nola baita, ezta? Gizarte langetarako beharra izango data. Zure asmoa desioa omen zen, nora joatea? Kubara. Kubara! Dirua hortarako nahi genuen. Adibidez. Beste bide batetik lortu beharko dugu. Bai. Iritsiko da. Eta Kubara ere iritsiko da. Kuba bezaino gongo da, seguru. Hori da. Bai. Eta Aitor, zu berriz, begirale lanetan ere aritzen zara, ezta? Hori da, eskola batean multikirola emateet laurrekin, eta holaxe. Eta ikasten zu, ingeniaritza bat? Hori da, elektronikoa. Elektronikoa. Gazte zoragarriak mundialak. Ezingo dugu herri bazkaririk egin kutxin, baina gu kutxira joango gara. Garrasin atea jo, eta antxe topo egingo dugu. Ados? Eta hau pastuek animatziarren etortzen. Hau pastuek eskerrik asko. Bi esker. Zenbat amaiera bihurri eta jostari. Laria, horia, klitoria. Torri zai burura. Zergatik. Esan du. Pasaia, txalo bero bat. Gauze derriba da. Bai, noski beti ere saioarekin eta gure... Ai, beti ere. Lotuta, alegia, inazki. Badakizu klitoriari latinez. Nola esaten zaion, zitzaion? Oso bitxia. Ez. Klitorium edo, imaginatu. Ez. Gaude mi. Gaude mi. M-I-H-I. Eta gaude miik, latinez, esan nahi du, emadazu atxegin, emadazu plazera. Benetan? Gaude mi. Eta ari gara, mi luze egiten, saionek ere segulako plazera eragiten duelako. Orduan, aurkikuntza... Gaude mi, eta hau, bide batez, deskurritu du Itxasne landetxe, gure lagunak. Beraz, gaude mi, zu ere Itxasne saiatuko gara plazerra ematen jarraitzen hemen mi luzen, eta segi dezagun. Bigarren fasera sailkatuta. Nere eta Paul, zemoz? Betiko moduen, ederto. Betiko moduen. Gaude mi! Gaude mi. Bagoia. Orgasmora ez gara heldu horrein. Gaude mi, luze, ondo? Pablo eta Ruben, gaude mi, luze. Bai, ondo. Bigarren fasarako prestatuta. Nerea, definizioi latinez nola esan zaien? Definitiorum. Sekulako, nik ez dakit, beraz. Hori ontzat emango dugu, baina orain bai, benetan puntuak pila ditzagun. Lehenbiziko definizioa, denbora. Piztu nahi baduzu, bere burua azal latz batean igurtzi beharko duzu. Pospoloa. Bai. Ur gardeneko itxaso epel tropikala. Karibea. Jateko ona den itxas moluskua. Itxaskia. Moluskua. Txirla, ez. Gaude mi, ez.
Moruskua. Ezin dut pentsa bia. Barkatu. Muskuilua zen. Belgikan muskuiluekin batera jaten dituzte. Jaten dituzte. Bota? Jatekoa. Zer? Muskuiluak eta, Kalamarrak. Ez. Bota? Arrautzak. Patatak. Alfabetikoki Euskal Herriko lehen udalerria. Amurrio. Ez. M aurretik beste bat. Ai ba. Abadiño. Hori bai. Metal noblea, zuria eta izdiratxua. Iarra. Debora Zambo. Sartu da, Jon Gol, erdinozu. Baietz. Sartu dala. Bai edo ez, esan? Ez da sartu. Zein trika. Bueno, hiru bai. Oso ondo, 30 puntu, oso markagailura. Bai, ama. Belgikan eta landatan. Patatekin. Muskuiluak patatekin. Muskuiluak, eran txikitxoak, ez da? Pipen moduan jaten omen dira. Bueno, endaiko kasino zoragarri zen, sekulako muskuiluak patatekin. Pablo, Ruben, probatu dituzue, gastatu dituzue. Igual zakua irabazita gero. Zakua muskuiluz betezeran, hortarako puntua behar dira. Denbora. Aparatu elektrikoak elektrizitate sareari lotzeko erabiliko duzu. Entxufea. Bai. Zizarearen antzeko intsektuek sortzen duten ari leuna. Zizarearen antzekoak dira, Zer sortzen dute ari leun bat, horri zaten zaio, zeta, basamortuetako areazko muñoa. Duna. Bai, korridoretan kuskusean aritzen dena. Barruen, lekumerren ere izango da batean eta. Kuskusean, kuskuseroa. Zalataria. Oso gertu? Zelataria. Kuadernoaren sinonimoa da. Kuadernoaren sinonimoa da. Kuadernoa edo. Probatu, Pablo. Ez da muskuilua, probatu. Beste zerbait? Bloka, Ez? Kaiera! Lastima. Temporaren batuan, bi sartu zaizkigo 20 puntu markagailura. Definizioetan gaudemi gutxi, Bueno, eroglifikoa eta horretarako. Kontuz. Goza dezagun, asko, aldandana. Dere aze irri barreder. Eske asko gustatzen zata jolasa. Bai, Jose ondo. Baia, badator, lehenengo eroglifikoa, adiranok, denpora. Nekazaritzarako ez da bat ere ona. Leteaz hor. Leantea, lehortea. Lehortea, bale? Legatza, laneukan, legatza zer arraine. Bueno, legatzari gatzaken du, geratzen zaigu, eta hortea, lehortea. Polita, Paulek eman ditu osagai guztiak, nerea gantolatu, eta hortxatera. Osondo, bigarren eroglifikoa, denpora. Etzaitez horretan. Tomate, a ver, da. Tematu. Osondo. Tomate, temato. Agertzen ziren, silabak bai, ondo. Temato baino. Temato, silabak ondo ordenatuta. Eta ugaitxek aldatuta, tematu. Osondo. Eta Polita, nereak asmauta ero, Pauli. Ez natu, txikito. Miluzen gaude, gaudemi. Hirugarren eroglifikoa denpora. Tresnari gabe, ez duzu ikusiko. Mikrofonoa. Mikroa. Bioa. Mikrobioa. Minutarekin hasiko gara, hortxe igela kro egiten mikrobio. Genituen eta mikrobioa, osondo. Gustago ditu, izango zitu, ba? Beste hiru asmatuta, nerea, 80 puntu, bikai! Pablo eta Ruben ikusten duzu eroglifikoei maitasun emon eta bueltatzen da. Entzun behar dute. Baita ere, bereak ere goxatu egin behar dira. Maite dituzu eroglifikoak? Ez asko. Baina, zesan dizu gaur etxe? Maite bai, baina. No. Ia, hemen boterea dauz, botere eskutuak, ia zertatzen da. Lehenengo badenpora. Gauza horiek ez dira. Txantxetarako. Ia? Txantxetako. Venga, amaitu. Txantxe. Takoak. Bale. Txan magoa. Txan. Txede bera. Txantxe eta takoak. Takoak. Amaitu berra zegoen. Osona, Eta osonak. Takoak. Bigarrena. Denpora.
Itxasoan bizi dira, Zetazeoak. oso ondo. Zeta izkiz, egina, zetaz, eta oak. Oso ondo, zetazeoak. Muskulua zer da? Zetazeo bat? Txirla? Jakingo du jende askok, nik ez. Denak onak. Zagizu ezer. Hirugarren eroglifikoa, denpora. Animalia basatia da, Katakumea. kat badarantzen zati. Kata txikia. Antzeko? Bestera batera. Kata? Katxa... Katxagorria. Bestera batera. Kata muserra, kata... Txikia bestera batera. Ah! Kata motza. Bai. Kat. Ah, bai, Charles motza. Kat. Charles. Katuari, noski. Eta A motza. A Bai, handiaren alboan. azkeneko hau ez da sartu, nik uste dut lehen maitasunik ez zuzelako adierazi. Baina alata guziz ere, bi, asmatu baititugu, 60 puntu! Eta lurrazpian, zenbat fosil eta muskulu eta txirla eta arrasto, baita esaldiak ere, mihi luzeko eskua, erne denok, bi esaldi baititugu, bi esaldi ezkutu, hainbat ikurren atzean ezkutatuta gordeta, zuen lana izango da esaldi horiek askatzea, ezkutuko esan nahi hori, zein den asmatzea. Alegia, Nerea, Paul, lehenbiziko eskua zuentza gainera. Hauxe, esaldiaren itxura, eta enuntziatua, bazen behin Lazkaon bertsolari bat, eta dagoeneko lau ikur argizatu dira, ia ba, nola izena du Avatar filmeko izaki urdinen bizilekuak? Pandora. Polifemo Pandora, oso ondo. Oso ondo, lau ikur iberiko ikusten ditugu, eta ikur iberiko berdinek letra berdina eskutatzen dute. Kasu honetan, teak agertu zaizkigu. Urrengo errondarako, ikurrak edo ikurra. Noiz sortu zuten Amerika kapitaina 1941, 1965-an? Marveleko. 65. Ez da zuzena, errebotea, Pablo Ruben, zein superheroiren izen arrunta da Bruce Banner, Daredevil edo Hulk? Hulk! Zuzen! Eta letra bat agertu da D, txandare irabazi duzu, eta adi, galderak zeuentzat eta puntuak bilatzeko aukera ere badukazuelako. Ja, Pablo eta Ruben. Beste ikur bat. Zer esan nahi du Petra izenak grezieraz, herria edo sinismena? Herria. Zuzena. Eta P, letra. Bazen behin Lazkaon bertsolari bat. Horixe enuntziatua, Pablo eta Ruben, elkarri begira. Garaizegiak aso oraindik ere, askatzeko saiakerak eta egiteko, bikote? Aurrera ingo dugu alegia. Bai. Ia ba, hortxe beste lau ikur. Laugarren erronda, zenbat izar ditu Siriako banderak, bat edo bi? Bi. Ez da zuzena, errebotean, Nerea Paul, eta Esloveniakoak zenbat izar? 3 edo 4? 3. Zuzena? Balau. Izki datoz eta zetak izango dira. Kasu honetan, esaldietako zeta guztiak agertu dira. Txanda zuena da orain. Nerea Paul, Jarraitzen dugu, lanetan, jarraitu egingo dugu. 5. erronda ere iritsi da, eta ara, 7 ikur. Ia ba, zer da ebanoa? Egurra edo minerala? Egurra. Zuzen. Ba, izki, zaparra da. I, bokalak. Agertu dira. Pentsakor, Nerea eta Paul ikusten duzu, Bai. Pablo eta Ruben egia ez dakite non sartu. Txanda, eskua eskuratu nahi dute. Nereak eta Paulek, zer diote? Ez dakigu. Beste bat. 6. errondara egingo dugu orduan. Eta kasu honetan ikur bat. Non du jatorria fondue jakiak Frantzian edo Suitzan? Suitzan. Zuzen? Oso ondo? Ikur horrek, ikur iberikoak, erre. Izkia, gordetzen zuen. Ezagit, erreak zerbait aldatu ote duen. Aurrera egingo dugu orduan. Bai. Eta beste bi ikur. Zein urtetan desegintzen Sobietar Batasuna 1980an edo 1991an? Amaikan. Zuzen. N da, ikur iberik hori, eta K.
letra gordetzen du. Eta 8. ronda da jarraian datorrena. Alegia, beste 3 galdera egin da asko jota. Askatu behar genuke esaldia. Nereak eta Paulek pentsakor jarraitzen dute. Bat falta. Bat falta? Ia, orain etorriko da, kaso? Hor bat badago. Zein zen jakintxu eta filosofo txinatarra, Konfuzio edo Fu Manchu? Konfusio. Konfuzio, bai? Bokala, agertu da. Ez dakiz indar azkeren gaitza. Pablo eta Ruben, Elkartasuna, zuei, bikote. bai. Iritsiko da errebotea, kaso? Beste galdera bat. Ze nerea Paul urrengora ingo dugu? Bai. Ontxe. Bat, 2, 3, 4 eta 5. Oie, ez da barmatu. Urrezko galdera hau. Nongo dantza da sirtakia, Albaniakoa edo Greziakoa? Greziakoa. Zuzen. A ver. Bai. Maitasunean. Hori da, joder. Eta honek bai, argitu du antza, panorama. Ia askatzen dugun. Ia askatzen duzuen, argi eta ozen. Bota, nerea? Txiki izatez txiki, gorputzez handia, maitasunean. Zuzena da? Ez da zuzena! Pablo eta Ruben zuena da txanda orain eta azken errondan gaudeia. 10. errondara egin dugu salto, beraz, askatzekotan, edo saiakera egitekotan, aldera zuzen erantzun garra dago. Hortxe gainera beste 4 ikur. Zer da beste pertsonekin harremanetan egotea gogoko ez duen pertsona, misantropoa edo filantropoa? Misantropoa. Zuzen. Zuzena da, eta... Katuko dugu. Eta esaldi askatzeko azkena daukagu, oiek agertuta, argiago, geratu dagian. Bai, Pablo? Bai. Ea ba. Txiki izenez, txiki gorputzez, handia maitasunean. Zuzena da? Hori bai! Bikain! Tomoina! Tomoina zuentzat, Pablo eta Ruben. Izatez baino izenez. Hori da. Hortxe, utxe egin digorrek, baina arikera bikaina egin da. Oso ona, oso ona. Bai, Puntuak nabarmen joan dira bezaldera, baina komoina. bigarneskoa daukagu, bigarren esaldia daukagu. Eta zuenetik abiatuta gainera, Pablo Ruben, zuena eskua, astapen honetan behintzat. Hauxe esaldia eta hauxe enuntziatua. Hau ere, lazkao txikik bota zuen. Ikur bator, eta galderak hemen. Non jaio zen Maurice Ravel musikaria, Ziburun edo Parisen? Zigurun. Bai. Agertuko zaigun, lehen letra. G. Urrengo errondara salto. Eta 4 ikur jokoan, zein idazlek egin zuen bere buruaz beste Ernest Hemingwayk edo Agatha Christiek? Hemingwayk. Eta... T. Guztiak esaldikoak agertu dira. Hau ere, lazkao txikik bota zuen beraz. Ikur gehiago. Bat, kasu honetan, zer galdu duzu anosmiaren ondorioz, usaimena edo dastamena? Usaimena. Zuzena da. R da ikurri berik hori eta gordetzen duen letra P. Ari gara bizkanaka, hitzak askatzen. Aurra ingo dugu. Eta beste 3 ikur. Zer pieza daude xakeko erreginen alboetan? Alfilak edo zaldiak? Alfilak. Zuzena. 3 letra eskuratuta, N guztiak esaldikoak biztan geratu zaizkigun. Pablo eta Ruben, pentsako roso, begiak taula horretan esaldian hiltzatuta. Momentuz, argibiderik ez badaukagu edo. Aurrera dugu. Bai. Eta 5 ikur jokoan, Europako zein hiritako alkatea da Sadiq Khan, Berlin edo Londres? Londresekoa. Oso ondo. Eta bokala agertu zaigu eta asko daude. Ia irakurtzen hasteko moduan dauden, 2 bikoteak pentsakor, lanean, etxean seguru bai. Hau ere lazkao txikik bota zuen. Bai.
Ez da pista txarra enuntziatukoa, Jarraituko dugu. baina jarraitu egingo dugu. Eta beste hiru ikur. Zenbat da, 57 bider lau, ken 26, 200 edo 202. 202. Oso ondo. Erkitaz. K. Letrak. Kokatu ditugu esaldian. Jarraian datorrena 7. erronda da. Bixi, askatzeko moduan gara. Ez, horrera. Ez oraindik, 7. erronda, beraz. Eta beste lau ikur. Zein mugimendu artistikotako kide izan zen Andy Warhol? Pop arta edo nouveau artea? Pop artea. Ba, eskerrak pop artea zen, Eskerrak, aukera nobe. eta zetak agertu dira. Hasi beharko ginateke. Esaldia askatzen, errondak... Bai? Ja, zemakarrenan? 8. egingo genuke salto orain. Eta 10 dira. Askatu nahi duzu, Pablo eta Ruben. Aurrera. Aurrera, 8. Eta beste... Bi ikur. Zer egiteagatik da ezaguna Christie's etxe britainiarra enkanteak edo bitxiak? Enkanteak. Hau da, hau. Hau pasuek. R. Gizuni ez. Bai, bikote? Aurrera ingo dugu? Bai. 9. erronda, A ber, honek. Eta oso argigarria hau. 5 ikurrekin. Zein da Europako museorik handiena? Louvre edo Prado? Louvre. Oh, 9 zuzen erantzun da. Gizona ez da. Eta gertu zaizkigu... Hoiek. Ez. Eta azken erronda bakarrik geratzen da. Askatuko dugu. Askatu egingo duzu, Ia ba, Pablo, bota. Gizona ez alda neurtzen okotzetik kopetara. Zuzena da? Bai horixe! Zuzen! Beste komodin bat, hau pasuek, Pablo eta Ruben. Ala neurtzen baita gizona, oso ondo, Ba, bi komodinekin gaur papelak aldatuta. Aurrekoan beste kontu batzu genituen eta Nereak eta Paulek sokatirara bidean 180 puntu. Paulok eta Rubenek, nagusi, 200 puntu eta 2 komodin. Abantaila hoiekia baliogarriak diren guztiok finale egin nahi dugulako milusten sokatirera goaz. Adi, erantzun beharko entzungo gara alkar, Nerea, eta akatsik ez, aldala, guazen denpora. Zein izen dauka Tibeteko lider espiritualak? Dalai Lama. Osondo. Pablo Ruben, denpora. Nori zuzendutako abestiak entzun zitezkeen Xirula Mirulan? Aurrei. Bai? Nerea Paul, denpora. Zein hiritatik abiatuko da 2023ko itzulia? Itzulia. Bilbo. Gasteiz, zein aldetatik gidatzen dute Irlandan? Eskerra. Bai? Pablo eta Ruben, denpora. Zein kazetarik kaleratu du egunero behar genuen liburua? Paso. Imanol Muruak, soja saltxak zein zapore du? Komodina. Gazia da. Oso gazia, eta oso gozoa, komodina. Eta horrendik ere beste bat badaukazue. Oso parekatuta markagailuak, momentu honetan 2 puntuko aldea besterik ez, 90 segundo, Nerea Paul. Guazen denpora. Zein herrialdeteko ibaia da Volga? Errusia. Oso ondo. Pablo Ruben, denpora. Zenbat taldek parte hartzen dute NBA ligan? Komodina. 30. Eta ustu gara, komodinez behintzat. Aurrekoan ez zuten erabili. Eta gaur, biak ja 91 segundo falta direnen erabili ditugu. Zondo, Nerea Paul. Denpora. Marrazki bizidunetan zein animalia da xaun? Txakurra. Ardia. Zein herrialdetan sortu zen MST lurrik gabeko langileen mugimendua? Argentinan. Brasilen. Zer erabiltzen dute baleek arnasteko? Sudurra. Birikak. Zein musikari ezagutzen da soularen erregina ez izenarekin? Aretha Franklin. Osondo. Eta arnaz estuka, irauli baita markagailua, aurren nabarmen hartuta orain 110 puntuko aldea, Pablo Ruben zuen alde. Mutilek denpora. Amaitu esaera zarrau. Urak dakarrena.
Paso. Urak darama. Euskal Herriko zein hiritan elkartu ziren Franco eta Hitler? Hendaian. Oso ondo. Nerea Paul denpora. Zenbat irauten du futbol partida baten luzapenak? 30 minutu. Oso ondo. Pablo Ruben denpora. Nork idatzitako eleberrian oinarritzen da Zorion Perfektua filma? Eder Rodríguez. Handu lertxun direna da. Nola izena du Parisen jokatzen den tenis txapelketa ezagunenak? Roland Garros. Bai. Hemen ere Roland Garros bezala lurra oso nazia dago. 38 segundo, eta ez dago ezer erabakita. 96 punturekin Nerea Paul. Animo. Denpora. Italiako zein hiritan bizi ziren Romeo eta Julieta? Paso. Beronan, zein animaliak egiten du zunburrun? Erleak. Bai. Pablo Ruben denpora. Zein herrialderen kontra erabili zen lehen bomba atomikoa? Japonia. Bai. Nerea Paul denpora. Zein koloretakoa da kokoaren mamia? Gisa. Bai. Pablo Ruben denpora. Zenbat Oscar sari irabazi zituen Catherine Hepburnek? 2. 4. Nola esaten zaio egunkari baten azken orrialdeari? Kontraportada. Kontrazala, bai. 10 segundo. 10 segundo besterik ez. Aspaldiko sokatirarik estuenetakoa amaitu dadin. Nerea Paul, ez etxi. Goazen denpora. Zein talderena da katedral bat kanta? Berritxarrak. Oso ondo. Pablo Ruben denpora. Zein filme klasikotan esaten da beti geldituko zaigu Paris? Casablanca. Oso ondo. Azken 2 segunduak. Goazen denpora. Gaztelugatxe eta zein udalerriren artean dago. Ai! Ikusgarria oso bejon daizuela txaloak denentzako. Denbora amaitu denerako. Nereak eta Paulek 185 puntu. Paulok eta Rubenek 205. Hortxe dabil azken egunetako tikitaka hau, lehiakideak ikaragarriak, taldeak ikaragarriak. Bueno, zeuen laguntxuei, utzi gaur, Nerea Paul. Ia saku ez baduten eskuratzen, zeuek hartzeko urrenguen. Eta beti geratuko zaigu Eibar, gainera. Hori da. Hau da bikote, gerarte. Bi irakasle, bi txirrindulari, bi jakintxu. Paulo eta Ruben, bueno, jakintxu esatea egia da, asko esatea dela. Txirrindularia esatea ere. Baita ere, hori ere, bueno, bi esango dugu orduan. Bi zarete eta iragazak zarete, hori argi dago. Sokatira nagusi gaur, 205 puntu irabazita, 423 denera. Hor bizikletatxo bat. Garestiagoa dira. Baina Pablok eluke kobratuko. Bueno, aportazio txiki bat. Aportazio txiki bat, txikia ez, aportazioa sekulakoa da, zakuak egingo duena, aste honetan, langa gainitzekotan gara. Jokoan ditugu, 29.000 euro, 255. Wow! 29 eta piko. 30 marregaz, igual, konorti galdu danok, Bueno, 29 gaz, bai. Ondo, Pablo Ruben, Euskal Herrian 7 hiriburu, euretako 3rekin egingo dugu jolas. Zeben gustokoenak? Aipatzakotan, nolan 3 hiriburu? 3 hiriburu. Iruña, Donostia eta Gasteiz. Onak, Ruben? Bai, Gasteiz, Iruña, Donostia. Ondo? Beste orde batean esan da. Irutik bi baditut zuentzat. 3 hiriburu izango ditugu gaur eremu moduan adi. Lehenengo zeintzuk diren esango dizuet. Gaurko eremuak. Gasteiz, Donostia eta Bilbo. Zure dira denak. Bai. 3 hiriburu. Bakoitzak bere berezitasunak, noski. Gaur gure galdera izango da, zer duten faltan hiriburu hauek. Gasteizek, Donostiak eta Bilbok. Faltan dutena zer den asmatu beharko dugu. 1 segundo, denpara. Udal musika banda. Bilbok bai, Gasteiz. Gasteizek. Gargantua. Gasteizek badu, Bilbok ere bai. Donostia. Funikularra. Donostia eta Bilbo bai. Artxandako Gasteiz, funikularra. Udako jazz Gasteizek jaialdia. badu, bai. Bilbo. Gozena zaitzen. Danborra da. Bai. Donostiak ere bai. Zezenketak. Ufa.
Bilbok bai. Donostik bai, baina ez da ikendu. Gasteiz. Azken urtean ez dute egin. Gasteizek ez du. Bai, ez du, hori da. Zesta punta eskola. Gazteizek badu. Hostia, Bilbok igual ekiko du, Bizkaitarrak. Ufa. Gernikatik eta Donostia, demora hartu lasa, eh? Bai. Ni uste beste Gazteizek badu, Bilbok... Azken kontzeptua da. Bilbok izango du, Donostia. 25 segundu. Hostin festa ez da. Falta. Donostia. Ondo begiratu, aldaketarik egingo dugu? Jasa. Donostia, Bilbon ez da. Amorra, seguraz? Bai, hori bai. Musika banda ez da. Azken 10 segundua. Donostin txostulari da. Bai. Gazteizen... Aldatuko dugu zer? Udalak badu, baina... Momentuz, denpora, eta nola ditugu kontuak. Musika banda, bestela. Eraman dugu, Egi txistularia baietz. Mirri atetzen da txistula gozen. Zalantzak, Pablo Rubén. Udal musika bandarekin. Ez dakit. Gazteizen. Bai, hori ere bai. Udako jazz jaialdi barik utzi duzue Bilbo. Zure nazionera. Zuzena da? Danborra da? Oso ondo. 3 baitira, jaialdi nagusiak, Gasteizen egiten da bata, Donostian bestea, Bizkaian egiten dena, Getxon ospatzen da, eta Bilbok... Bebeka Laifa, esate baterako. Bai. Baina tanborradarik ere ez du San Prudentzio egunean, izate maita Gasteizen, Donostia egunean Donostian. Gargantua. Hiruretako hiriburu baten ez dago gargantuarik. Donostian? Oso ondo. Bilbon sortu da omen da, festetan aurrak jaten dituen erraldoia edo, Gasteizen ere orain mende batetik ezaguna da, baina Donostian ez da ohikoa. Zezenketak? Ze zalantza hor? Esan? Zezenketak? Gasteizen nik uste azken urtean edo azken bitan ez da egon. Beste hiriburuetan ere? Egon dia, eta jendea gutxitu da, eta ni horregatik dakit. Iritzi ez berdinetako? Kontuak entzuten gabiltz hiriburu guztietan, baina Gasteizek ez ditu? Hau pasuek. Ondo, eta lehenagotik gainera, Gasteizko Iradier-arenan ez baita zezenketarik izan 2017an udalak diru laguntzak kendu zituenetik. Funikularrik ez dago Gasteizen, udal musika bandarik bez. Zesta punta eskolarik ez, Donostian. Egingo dugu aldaketarik? Aldaketa... A ber, nire zalantza da udal musika banda, baina... Eske Gasteizen badago, baina ez dakite izaera hori ote duen. Eta bertako batzuk ezagutzen ditu, osea, musikaria festetan jotzen dutenak eta baina... Bilbo, eske txabal. Erabiliko dugu, trukakia? Udal musika, eske hon barru da morra dakin eta gozo guztikin. Bilbok nola ez du izango. 29.000 eurora Miluzeko zakuan. Ez dugu trukakirik erabiliko. Funikularra. Bilbon bai, Donostian bai, Gasteizen ez? Zondo, Donostiako funikularrak igeldora igoko zaitu, eta Bilbokoak Artxandatik jetxi. Gasteizen tranbia eta bai, baina funikularrik ez. Udal musika bandarek egin zalantzan gabiltza. Zein da zalantzan, nora aldatuko zenukete? Horien ja ezin da, ez? Ez dakigu seguru. Udal musika banda barik utzi dugu, Gasteiz. 29.245 euro. Ikus dezagun, zuzena da? Donostian kokatu behar genuen. Lastima! Zestapunta eskolarik Bilbonez. Donostiak badu. Eta hau ere bada Miluzeko eskola izue, Pablo eta Ruben, beste saio batez gurean, zakurik ez dugu irabazi, baina kontuz martxa honetan, Ibarra eta Izarotz ere, hiriburu izena dugu baititugu. Urbiltzen ari gara, banatu nahi dugu,
eta zuek hortzen nahi zaituztegu ikusteko eta gozatzeko. Urrengo miluzera arte! Agur!